Gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Askatze bidean da Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmeneko negoziazioaren korapilloa. Hasiera batean behintzat, Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuen eta FEBEN patronalaren gustukoa den erdibideko proposamen bat egin du Eusko Jaurlaritzak, eta testu hori nork bere asambleara eramango du, oniritzia eman ala ez erabakitzeko. Ela berriz, proposamenaren aurka azaldu da, aurreneko 3 sindikatu horiek baiezkoa emango balute, indarrean sartuko litzateke hitzarmen berria, langileen ordezkaritzaren 49% dutelako, elak berriz 41%. Labek ez du zehaztu bere afiliatuek noiz bozkatuko duten proposamena, Comisiones Obreras eta UGT-koek bihar egingo dute, eta elak ez du baztertzen kontsulta egitea. Gabon, Euskal Herri osoari eragiten dioten pentsioen erreformak abian daude. Parisko gobernuak proposatutako erreforma gaur iritsi da Frantziako asanbladara eta horren aurka egiteko protestak egiten ari dira. Hegoaldean berriz, pentsio erreformaren bigarren zatia adosteke dute oraindik, eta testuinguru horretan gaurkoan Labek agerraldia egin du ipar zein hego Euskal Herrian etortzear dauden pentsioen erreformen inguruko bere irakurketaren berri emateko. Entzun. Kalera ateratzea tokatzen da, pentsioak defendatzeko kalean egon behar dugu, eta zentzu horretan, datorren otsailaren 8an, Labetik mobilizazio bat antolatuko dugu, Hendaia eta Irun lotuko dituen mobilizazio bat, argi utziaz, herri bat garela, nazio bat garela, erabakitzeko eskubidea dugula eta bertan erabakine dugula gure pentsio sistema zein den, eta era berean murrizketa herri hauen kontrako jarrera argi adieraziz. Mobilizatuko gara, hemen lan, kotizatu, erabaki, pentsioen erreformei ez lelopean. Donostiako onkologikoko garbitzaileek 20 eguneko grebari ekin diote. Gaurrela sindikatuak deituta Ilunion enpresako 20 langile azpikontratatuek gehienak emakumeak protesta egin dute egoera ezegonkorrari irtenbidea emateko. Donostian, asteartean emandako prentzaurrekoan, elako arduradunek azaldu zuten onkologikoan lanaldi osoan kontratatutako garbitzaileek 20.000 euro inguru kobratzen dutela urtean, Gipuzkoako kale garbiketako langilek baino 25% gutxiago adierazi zutenez, horrek esan nahi du antzeko lan egiten duten sektore maskulinizatuetan urtean 5.000 euro gehiago kobratzen dituztela. Sistema kapitalista patriarkalak ez dielako balio ekonomiko bera ematen sektore feminizatuei eta maskulinizatuei. Naznena sortu da berriro, soilik baietz da baietz legearen inguruan. Iazko urrian indarrean sartu zenetik, nahi gabeko ondorio bat ekarri du sexu askatasunaren berme integraleko Espainiako lege organikoak. Dozenaka sexu erasotzaileren zigorrak berraztertu dira eta horietako batzuk murriztu. Espainiako gobernuak kezkatuta dago gaiarekin eta bertako iturriek asteburuan iragarri dute legea aldatu egingo dutela. Hala ere, Berdintasun Ministerioak ez du uste arau aldatzeak arazoa konponduko lukeenik. Uste baitu legearen aplikazioan dagoela akatsa. Erreforma penal batek ez ditu geldiaraziko kondena berrazterketak, zuzenbide iragankorra oker aplikatzearen ondorio baitira. PSOE ordea aurreratu eginda legea aldatzeko proposamen bat aurkeztuko du Espainiako Kongresuan. Vamos a proteger el corazón de la ley del solo sí es sí, y lo vamos a hacer juntas y haremos lo que sea necesario para proteger a las mujeres y también para proteger los avances y las conquistas feministas frente a aquellos como el Partido Popular que quieren aprovechar esta situación para hacernos retroceder después del mayor avance que ha conseguido la lucha feminista en materia de lucha contra las violencias machistas en los últimos 20 años. Eta milaka gazte atera dira kalera Bilbon eta Iruñan asteburuan sozialismoaren banderapean langileen
antolakuntza propioa aldarrikatzera, GKS Gazte Koordinakunde Sozialistak deituta. Burgesiaren ofentsibaren aurrean, gazte langileok borrokara lelopean, bankariak eta enpresari handiak jo zituzten langileen pobretzearen errudun eta politikari profesionalak berriz haien mendekoak direla salatu zuten, baina argitu zuten mobilizazioen helburua ez dela instituzioei edo alderdiei presioa egitea, horretarako tresna propioak sortzeko konpromisoa hartu zuen. Ikusten dugulako krisi egoera honetan burgesiak ofentsiba bat abiarazi duela langile klasearen kontra eta politikari profesionalak ere seinalatzen ditugu honen erantzule bezala. Ikusten dugu hauek enpresari handien eta bankarien interesen mesedetara daudela eta bitartean langile klaseari bakarrik ogi apur batzuk ematen dizkiola, bere haserrea apaltzeko eta politikoki blokeatzeko. Gainera, estatu sozialistaren beharrezkotasuna azpimarratu nahi dugu, ofentsiba horri aurre egiteko bide bezala eta eskubide eta bizi baldintza guztiak bermatzeko. Inflazioak 5,8% egin du gora urtarrilean, INE Espainiako Estatistika Institutuak KPIaren datu aurreratua ematen du hilabete bakoitzaren amaieran eta azken hilabetetako jaitsieraren ostean gora egin dute berriro prezioek, bestalde azpiko KPIa ere 7,5%era igo da. Azken 5 hilabeteetan bera egin du KPIak, baina urte astearekin batera gora egin du berriro. 2021 amaieran eta 2022 hasieran erregaien prezioak asko handitu ziren eta horri aurre egiteko Espainiako gobernuak litroko 20 zentimoko deskontua ezarri zuen abenduaren 31 arte. Ordutik garraiolariek dute bakarrik deskontua eta autoaren depositoa betetzea garestitu izanak eragin du batez ere inflazioa igotzea INEren arabera. Hala ere, elikagaien prezioek behera egin dute azken hilabetean, Espainiako gobernuak oinarrizko elikagaiei beza kendu baitie. Eta ekitaldi bat egin du Bizipoza elkarteak Hernanin, elkartea osatzen duten 11 elkarteren kantu eta bideoklipak aurkezteko. Bizipoza elkartearen barruan 36 elkarte daude gaur egun, hainbat eskubide bete gabe eta behar bereziak dituzten haur eta familiek osatutakoak dira guztiak eta tankera honetako 2 ekoizpen aurkeztuak dituzte aurretik. Mundu berri bat guztiontzat proiektuaren 3. alea da. Patricia López Arnaizek bere bigarren feroz saria irabazi du. Ane filmagatik 2021ean emakumezko aktore protagonista onenaren saria jaso zuen eta ez hori bakarrik, Forke sarietan ere jaso zuen saria eta garrantzitsuena emakumezko aktore onenaren saria Goya sarietan. Oraingoan intimitate telesailean egindako lanagatik jaso du izendapen hori. Telesail horrek sexu harremanen bideo baten zabalpena du abiapuntu eta 3 emakume dira istorioaren protagonistak, López Arnaiz, Itziar Ituño eta Emma Suárez. Eta lerroburuekin bukatzeko 2014an jaio zen Altzania mendikluba eta 2 ekimen ospetsuengatik ezaguna da mendi festivala eta Mitxarro lasterketa. Araian, Asparrenan kokatzen den udalerrian aurkitu dezakegu kluba eta bere eskaintza. Zonaldeak badu xarma propioa mendiz inguratuta dago, besteak beste aratz ikusi dezakegu oso hurbil. Amado López de Ipiña, Altzania mendiklubaren lehendakaria. Sortu genuen kluba, batez ere eta hemen eta inoiz egon benetako klub bat eta orduan gauza da, hemengo zonaldea ikusita zenolako baliabide, mendiko baliabideak eta naturalak dituen, zerbait sortzea da. Eta honekin batera baita, dinamizatzea pizka bat ere, herriko bizitza baita. Beti izan dugu hori helburu baita. Hemengo ingurune naturala kanporatzea baita, erakustea jendeari.
Bizkaiko metalgintzako gatazkan soka eskatuko dela dirudi. Jaurlaritzak proposamen berria jarri du mahai gainean eta gehiengo sindikalak asambleara eramango du proposamena. Patronaleko federazio batzordeak ere aztertuko duelaren ustez berriz proposamena ez da nahikoa. Ostiralerako erabakia hartuta egongo da, beraz, aste bukaeran ikusiko da Bizkaiko metalgintzan akordioa lortzen duten edo ez. Bizkaiko metalgintzako gatazkan soka askatuko dela dirudi. Jaurlaritzak proposamen berria jarri du mahai gainean eta gehiengo sindikalak asambleara eramango du proposamena. Patronaleko federazio batzordeak ere aztertuko du. Ostiralerako erabakia hartuta egongo da, beraz aste bukaeran ikusiko da Bizkaiko metalgintzan akordioa lortzen duten edo ez. Gehiengo sindikalak adierazi duenez aurrera pausoak daude eskaintzan. Bueno, bai, hori da, guretzat garrantzitsuena dena da, hitzarmen bat negoziatzen denea, hitzarmen horrek balio behar du langileen lan baldintzak hobetzen joateko, eta hori da lortu duguna. Ez dago ezta atzera pausu bat ere, daude 15% igoerak eta oso garrantzitsua dena, eta guk aldarrikatzen genuena zen ere, modu batean edo bestean formulak egon behar zirela bakapeia bermatzeko, eta hori klausula bat dago, errebisio horrekin, lanaldian mugimenduak egon dira, subrogazioa handitzen da, lizentzietan ere hobekuntzak daude, orduan, zentzu horretan gu baloratu dugun izan da, baldintzetan gaudela proposamen horrekin langileen gana joateko galdetzera. Urtebete baino gehiago daramatzate lan hitzarmena negoziatzen, eta urratzak borrokari esker izan direla argi dute sindikatuek. Lortutako urrerapen horiek argi eta garbi dakigu, eta la defendatzen dugu egindako borrokari esker eta 11 greba egunei esker izan dela. Elaen ustez berriz, proposamena ez da nahikoa. Hala ez du baieztatu asambleara eramango duenik. Hori bai, sindikatuko kideen artean hitz egingo dutela proposamenaren inguruan. Ikusiko dugu zelan antolatzen garen, guk edukei buruz argi daukagu ez dela nahikoa, eta hortik aurrera ikusi beharko da, beste aldeak, beste patrona, beste sindikatu zelan baloratzen duten, eta hortik horrea gu ere kokatu beharko gara, eta egon beharko gara guri jendearekin. Edo nola ere, ostiralera arte itxaron beharko da jakiteko lan gatazkaren bukaera ekarriko duen eskaintzak ala ez. Donostiako onkologikoko garbitzaileek 20 eguneko grebari ekin diote gaur, rela sindikatuak deituta Ilunion enpresako 20 langile azpikontratatuek gehienak emakumeak protesta egin dute egoera ezegonkorrari irtenbidea emateko. Eta Arabara salto, Michelinek Gasteizen 4 milioi inbertituko du pneumatiko isilagoak ekoizteko. Teknologia honi esker, ibilgailu barruko zarata 20% inguru murriztuko da, eta oso garrantzitsua da batez ere ibilgailu elektrikoetan. Gaur egun, Gasteizko eta Valladolideko fabriketan egiten dira pneumatikoak, Europako beste lantegietara eramaten dira, baina berrikuntza honekin aurreikusten da 800.000 pneumatiko gutxiago bidaliko direla Europara. Gasteizko Michelin lantegiak instalazio berriak izango ditu enpresak egindako inbertsioari esker, 4 milioi euro hain zuzen ere. Inbertsio horren helburu nagusia da pneumatiko isilagoak ekoiztea, hau da, poliuretanosko apar espezifiko duen pneumatikoa. Horrek zarata murrizten du eta ibilgailuaren konfort akustikoa areagotzen du. Zarata murriztea oso garrantzitsua da batez ere ibilgailu elektrikoetan. Izan ere, ibilgailu horietan zarata iturri nagusia pneumatikoen errodaduratik dator, eta ez motorretik. Gaur egun Gasteizko eta Valladolideko fabriketan egiten diren pneumatikoak Europako beste lantegietara eramaten dira.
Araban egingo diren instalazio berriekin urtean 800.000 pneumatiko gutxiago bidaliko dira Europara, eta horrekin batera garraioak sortutako CO2 isuriak murriztuko dira. Aurreikuspenen arabera 2023an garatuko da eta 2024an hasiko dira pneumatiko berriak fabrikatzen. Gainera, 12 lanpostu sortuko dira Arabako hiriburuan. Nafarroako Volkswagenen etorkizuna marraztuko dituen hauteskunde sindikalak begibistan dira. Otsailaren 16an 5.000 langiletik gora duen lantokiak 31 ordezkari sindikal berri izango ditu eta hau Landabeneko fabrikarentzat bere biziko garrantzia izango duen erabakia da. Buenas, ¿qué tal? Nafarroatik mugitu gabe, greba orokorra eta mugagabea deitu du otsailaren 1 aurrera Nafarroako medikuen sindikatuak eta greba hori ekiditeko helburuarekin negoziazio eta bilera aste garrantzitsua egon da Osasunbidea eta medikuen sindikatuaren artean. Gobernuak azkenean sindikatuaren eskakizunak onartu egin ditu. Nafarroako gobernuak azkenean medikuen sindikatuaren eskakizunei men egin die, greba mugagabe bat ekidin nahian. Azken astean greba negoziatzeko hainbat bilera egon ostean Osasun Saileko eta greba batzordeko ordezkarien artean, Osasun Sailak proposamen eguneratu bat helarazi die medikuen aldarrikapen nagusietarako. Ordainsariak hobetzea, lan gainkarga jaistea eta esklusibotasuna ezabatzea. Hala ere, medikuen grebak bere horretan jarraitzen du momentuz. Medikuen sindikatoak 1.000 euroko soldata igoera eskatzen zuen datozen 2 urteetan eta osasun publikoan lan egiteko esklusibotasuna ezabatzea. Gobernuak aldarrikapen horiei kasu eginez onartu egin ditu sindikatuaren eskakizunak. Nafarroan dagoen langile faltaren arazoari konponbidea emateko nahian, beste erkidego batzuek duten baldintza berdinak jartzearen alde egin du exekutiboak. Como bien decía la consejera, somos únicamente 3 comunidades las que mantenemos el tema de la exclusividad, dada el contexto de escasez de profesionales que existen, en el que además pues tenemos que retener y atraer a profesionales para pues también mejorar nuestro servicio público. Profesionalentzat Nafarroako osasun publikoan lan egitea erakargarria bilakatzea izan da Txibiteren gobernuaren argudioa. Oposizioko alderdiek gogor kritikatu duten erabakia. Mai sektoriala eta orokorrarekin bildu aurretik medikuen sindikatuarekin batzartu izana leporatu diote. Gainera, atentzio primarioak dituen gabeziak ikusita, gutxi batzuen interesen aldeko neurriak izatea gaitzetsi dute, baita osasuna privatizatzeko pausua dela salatzen dute. Lab sindikatuak esaterako osasun publikoa salgai pankarta erraldoipean medikuen sindikatuaren eskakizunen aurka ageri da. Agerian da desadostasun handiak daudela gai honen inguruan. Bitartean grebaren negoziazioari dagokionez, Nafarroako medikuen sindikatuak egoera berriz aztertuko du eta otsailaren 1 aurrera iragarritako lanuztea bertan bera utzi edo ez erabakiko du. Nafarroako osasun sistema publikoan hitzorduen 31 zazpi egunetatik aurrera ematen dira eta pasaden urtean Nafarroako pazienten 8% ezin izan zen osasun zentroetara joan behar izan zuenean. Hala eta guztiz ere, beste erkidegoetako datuekin alderatuz, Nafarroako datuak onenak dira, estatuko bataz bestekoa bikoitza baita.
Nafarroako lehen mailako arreta da estatuko eskuragarriena, baina hitzorduen 30% 7 egunetatik aurrera ematen dira. Hala zehazten da Osasun Publikoaren Defentsarako Elkarteen Federazioak lehen mailako arretari buruz egin berri duen azken txostenean. Irisgarritasuna da, beraz, lehen mailako arretaren egungo egoeraren oztopo eta erronka nagusietako bat, eta are gehiago pandemiaren ostean. Nafarroako Osasun Publikoaren Defentsarako Elkartearen ustez, gaur egun osasun zentroek duten arazorik handiena da hau. 2022 urtean, Nafarroako pazienteen 8% ezin izan zen bere osasun zentrora joan behar izan zuenean, eta hala ere beste erkidegoetako datuekin alderatuz, Nafarroak daturik onenak ditu. Estatuko batez bestekoa 15%koa baita. Txosten honen datuek agerian utzi dute lehen mailako arretaren arazoak ohikoak direla estatu osoan, baina bizi den egoera zailaren barruan Foru Erkidegoko osasun maila oraindik ere onena eta indartsuenetakoa dela. Nola nahi ere, zifrak nekez onar daitezke Nafarroako Osasun Publikoaren Defentsarako Elkartearen ustez. Azken finean osasungintzan irisgarritasun eza egoteak ezberdintasunak sortzen dituelako bereziki pertsona zaurgarrienengan. Eta Ipar Euskal Herrira begira, erretreten erreforma Frantziar legebiltzarrera heldu da astelehen honetan. Sindikatuak soilik ez eragile sozialak ere lerratu dira egitasmoaren aurka. Protesta egun handien artean mobilizazio txikiagoekin eutzi diote Ipar Euskal Herriko sindikatuek pentsio reformaren aurka. Elisabeth Bornelen ministroak proposatutako reforma Frantziako asanbladara heldu da. Asanblada beroa izan da. Hainbat alderdi kontra egotez gain, orain arte, horren alde egon diren alderdiek ere euren ezin egona azaldu dutelako. Gaur-gaurkoz ez da batere ziurra reformak beharrezkoak dituen botoak eskuratuko dituela. Hala ere, Macron presidenteak aldarrikatu du ez duela amore emango. Parlamentoren oniritzia lortuko ez balu erreforma onartzeko beste bi tresna ditu. Frantziako konstituzioaren 47 bat eta 49 hiru artikuluak, baina modu horiek demokraziaren lapurreta direla salatu du Eskerrak. Eta testuinguru horretan, hilaren 31-erako grebara deitu dute 8 sindikatu nagusiek. Baztango Erdiz Bizirik plataforma Magnesitas Navarra enpresak Erdiz Bazkalekuan egin nahi duen meategiaren kontra jarraitzen du. Duela 22 urte, Foru Gobernuak Magnari zundaketak egiteko baimena eman zion. Momentu hartan, Baztandarren 87 meategi proiektuaren kontra lerrokatu ziren. 22 urte geroago borrokak bere horretan darrai, oraindik egin nahi den meategi proiektuaren aurka eta beren desadostasuna argi uzteko manifestazioa antolatu baitu Erdiz Bizirikek Iruñean aprilaren 22an. Madrila begira ordea, Espainiako gobernua soilik baietz da baietz legea reformatzeko lanetan ari dela aurreratu du La Vanguardia egunkariak, izan ere polemika sortu du legeak ezarri zenetik, haren ondorioz sexu delituengatik zigortutako 270 pertsonaren kondenak berrikusi eta jaitsi baitira. Vamos a proteger
el corazón de la ley del solo sí es sí. Y lo vamos a hacer juntas y haremos lo que sea necesario para proteger a las mujeres y también para proteger los avances y las conquistas feministas frente a aquellos, como el Partido Popular, que quieren aprovechar esta situación para hacernos retroceder después del mayor avance que ha conseguido la lucha feminista en materia de lucha contra las violencias machistas en los últimos 20 años. Beraldetik Arabako mahastiak zigilu berriak kontseilua osatu du eta estatutuak sinatu ditu. Eusko Jaurlaritzak behin-behineko baimena eman zion Arabako mahastiak zigiluari. Hori egia bihurtzeko Abra elkarteak kontseilua osatu behar zuen eta estatutuak sinatu. Urtarrilaren 21 izan zen bilera eta Emilio Agillo, Solarde Aiala upategiaren jabea, kontseiluaren lehendakaria izendatu zuten. Energia berriztagarri dagokionez, Eusko Jaurlaritzak joan den astean jakinarazi zuen Labraz eta Azazetako proiektu eolikoek aurrera segitzen dutela. Labrazak aldeko adierazpena jaso zuen, jada ingurumen inpaktuari dagokionez, eta Aixeindarrek gaur jakinarazi du Azazetakoak ere jaso duela jada. Labrazako eta Azazetako parke eolikoek ingurumenaren alorrean argi berdea lortu dute. Eusko Jaurlaritzak emandako datuen arabera, instalazio berriztagarri horietako bakoitzak 40 megabateko potentzia du, eta Euskal Autonomia Erkidegoan 2006tik abian jarri diren era horretako lehen instalazio eolikoak dira. 3 proiektu eoliko zari gara eta 3rek bideratua dute ebakuazio linearen konexioa lehendik dauden azpiestazioetara. Jaurlaritzak deritzo horrek ingurumenaren gaineko eragina murrizten lagunduko duela. Sortuko den energiarekin 107.000 etxebizitza baino gehiago hornitza aurre ikusten da, eta era berean urtean 50.000 tona CO2 baino gehiago atmosferara isurtzea saiestuko da. Azken xehetasunen berri eman du Arantxa Tapia Jaurlaritzako ekonomia garapeneko sailburuak eta nabarmendu du oraindik prozesu luzea izango dela. 2024aren bukaera 2025 hasierarako bien obrak martxan lirateke. Proiektu honatzean Aixeindar elkartea dago Iberdrolak eta Eusko Jaurlaritzak Energiaren Euskal Erakundaren bitartez osaturiko elkartea. Testu inguru honetan naiz edabideak jakitera eman du Labrazako eta Azazetako parkeak energia eolikoaren lurralde plan sektoriala oinarri hartuta izapidetzen ari direla. Plan hori Juan Jose Ibarretxeren lehen agintaldian egin zen 2002an, Josu Jon Imazekin industria, merkataritza eta turismo sailaren buruz dela. Berak onartu zuen orduan ere, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan parke eolikoak ezartzeak eragin handia izan dezakela lurraldean, eta eragin nabarmena izan dezakela ingurune naturalean eta horiek kokatzen diren lekuaren ingurunean. Dokumentuaren arabera parke eolikoak hirietatik urrun jarri behar dira, edertasun handiko edo eduki kulturaleko espazioetatik kanpo eta parke bat instalatzea errentagarri egiten duten espazioen artean alternatiben azterketa zorrotzen bidez zaien kokalekoak hautatuz.
Bestalde, hegazti gripea agerraldi bat antzeman da Orion hilik aurkitu dituzten 3 kaiotan. Orioko agerraldi berri hori 2022an Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan deklaratutako beste 22 agerraldiei gehitu behar zaie eta horiek guztiak baso hegaztietan gertatu dira. Hegazti gripea atzeman da beste behin Euskal Herrian. Oraingoan Gipuzkoako Foru Aldundiak H5N1 patogenotasun handiko hegazti gripeko agerraldi berri bat jakinarazi du. Horiei baitik hurbil aurkitu zituzten 3 kaioetan, Orio udalerrian. Agerraldi berri hori 2022an Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan deklaratutako beste 22 agerraldi gehitu behar zaie, eta horiek guztiak baso hegaztietan gertatu dira. Euskal Autonomia Erkidegoko 3 lurraldei eragiten diete eta zehazki honako hegazti espezie hauei, zangei, putrei, zikoinei eta antzarrei. 2021ko urritik Europa orain arte erregistratutako hegazti gripe epidemiarik handiena bizitzen ari da. Izan ere 6.000 agerraldi baino gehiago erregistratu dira 37 herrialdetan. Duela gutxi Osasun Segurtasuneko Europako agintaritzak eta gaixotasun prebentziorako eta kontrolerako zentroak batera egindako txosten bateko hartarazi zuen etxaldetako hegaztietan kasuak igo direla, uretako hegaztien bidez birusa hedatu egin delako. Hegazti gripeak espezie guztiei eragin diezaieke eta galera ekonomiko larriak eragin ditzake hegazti sektorean. Hortaz, Jaurlaritzak adierazi du basoko hegaztietan birusak duen ageriko presentzia aintzat hartuta une honetako lehentasuna dela etxaldetako hegaztiak gaixotasunaren kutsaduratik babestea. Halaber eta Euskal hegazti sektorarekin lankidetzan birusa garaiz detektatzeko zaintza indartu da, gaixotasuna geldiarazteko baldin eta agerraldi berriak agertzen badira. Gainera gaixotasunari eta susmoa dagoenean jarduteko moduari buruzko informazio materiala eta eskuliburua sortu dira. Ildo honetan lasai egon gaitezke gizaki dagokigunez, birusak pertsona kutsatzeko duen potentziala txikia baita, eta edonola ere ezin zaie transmititu pertsonei hegazti haragia, arrautzak edo hegazti horietatik eratorritako edozein elikagai kontsumituta. Gaiz aldatuta ekitaldi bat egin du Bizipoza elkarteak Hernanin, elkartea osatzen duten 11 elkarteren kantu eta bideoklipak aurkezteko. Bizipoza elkartearen barruan 36 elkarte daude gaur egun, hainbat eskubide bete gabe eta behar bereziak dituzten haur eta familiek osatutakoak dira guztiak, eta tankera honetako 2 ekoizpen aurkeztuak dituzte aurretik. Mundu berri bat guztiontzat proiektuaren 3. alea da. Ikus dezagun sakonean. Zubide berri bat egiten zure alboan jarrita. Bizipoza elkartea bea da gaur egun 35 elkartez osatutako elkarte bat. Elkarte guztiak dira, izaera bereziko gaiak lantzen dituztenak eta oraindik ere betegabeko eskubideak ere badituzten elkarteak eta haur eta familiek osatutakoak. Denok elkartuta gaude, dugu elkarrekin, guztiontzat beharko luken herri inklusibo bat, eraikitzen ari gehala euskeratikan eta euskarak. Hori da Bizipoza elkartea bera. Juneren egoak 2013 urtean sortu egin zen, gure inguruko lagun, familia laguna dana, alaba hil zitzaielako minbizi askota. Orduan, bere familiak zer egin zuen, elkarte bat sortu. Zertarako dolua edo gaixotasun bat pasatzen ari diren familiei laguntza emateko. Batzutan, estamentuek edo ez dira heltzen behar guztiei eta horregatik jarri ginen martxan. Datorren urtean 10 urte beteko ditugu. Da proiektu oso berezia, oso hunkigarria, voluntarioz osatutako proiektu da eta horrela jarraitzen dugu. Espero dugu hain beharrezkoa ez izatea. Horrek esan nahi du behar guztiak osatuta daudela, baina momentuz horrela jarraituko dugu. Mundu berri bat guztiontzat proiektua, kantu eta bideoklipen proiektua da, aurten 3. edizioa martxan jarri dugu. Elkarte guztiek aurten sortuak izango dituzte bere kantua eta bere bideoklipa. Orduan Bizipozan komunidade osoak batzen gea eta proiektu zehatz honetan ere elkarlana da nagusi. Elkarteak eta euskal sortzaileen artekoa. Hau da, elkartasuna eta kulturaren arteko elkarlan bat da. Orduan prozesu guzti hau ere, elkarteak, sortzaileak, denok eskutikan egiten dugu. Eta, zehazki Juneren egoaken kasuan, erabakitzen dugu batea,
eta gero, nola ez, letragileak kasu honetan Miren Artetxe da, letra sortzeko elkartearekin da, harreman zuzena izan behar duna. Orduan bide horretan, letragileak ere elkartearekin harreman du, hortikan sortu, ezkenean elkarrekin egitea. Beti bizipozaz fidatzen gara. Guretzako da lujo bat egotea bizipoza. Egun guk nahi genuen parte hartu proiektu eder eta erraldoi honetan. Orduan, naturaltasunarekin egiten degula alan, guk beti esaten dugu, egal egiten dugu, laguntzen dugu bakoitzean. Juneren magia jarraitzen dula gurekin, eta simbolismo horrek oso ondo isladatzen duen guretzako zer dan Juneren egoak elkartea ere. Orduan, egan hitza, gurekin dago. Bizipoza da, elkartasuna, elkarlana, komunidade bat, hizkuntza, pertsonak, familiak, elkarteak, eta esan bezala komunidade oso bat, Bakarrik ez zaudela sentitzea. Gure leloa da, Eduardo Galeanoren hitz bat. Jende txiki askok, leku txikietan, gauza txikiak egiten, mundu alda dezak. Eta uste dut, bizipozan gaudeno guztiok, daukagula sentimendu hori edo ardatza edo helburua. Eta nik ere pentsatzen dut, gauza txikiekin aldaketa handiak egin daitezkela. Eta hori gure esku dagoela, nola baita esateko. Eta otsailaren 11an emakume zientzialarien eguna ospatzen da. Otsailaren 8tik 17 bitarteko astean egingo dira emakumeak zientzian 2023 ekimenaren jarduerak. 50 ekintza eta sorpresa baino gehiagoko programa zabala diseinatu dute eta hainbat zentro berri gehitu direnez proiektura eraskotako ikerketa eremuak jorratuko dira. Zientzia bada nesken kontua mezua ahalik eta pertsona gehienei helarazteko. Gainera edizionetan Bizkaiko erakundeen parte hartzeari esker eremu geografikoa zabaldu da eta ekintzak Gipuzkoan eta Bizkaian egingo dira, hiriburuetan batez ere. Ekimena sakonago ezagutzeko pantailaren bestaldean Idoia Mujika daukagu, materialen fisika zentroko komunikazio arduraduna eta emakumeak zientzianeko koordinazioko kidea. Gabon, Idoia. Gabon. Esan dugu, 50 jarduera baino gehiago prestatu dituzue, zeintzuk azpimarratuko zenituzke? Beitu, azpimarratzearren horrela pixka bat publiko orokorrarentzat dana beti esaten dugu badagola bat kutxun-kutxuna daukaguna, zientzialariak atzo eta gaur deitzen da, eta bertan gure ikerketa munduan ibiltzen diran, gaur egun dabiltzan emakume zientzialariak holtzara igotzen dira, beraien burua aurkezten digute, beraien ikerketa, eta baita gogora ekartzen dute beraientzat esanguratsua izan den emakume bat askotan bagian aldarrikatuta izan ez dana, edo bere historia ezagutzen ez duguna, Orduan, historio motxak dira, 10 minutu dauka ikerlari bakoitzak, aipatutako hori bere burua eta emakume hori gogora ekartzeko, eta oso saio polita izaten da, hau Bilbon eta Donostin egingo dugu, eta esan bezala plaza asko daude, antzukia handiak hartzen ditugu bertara hurbiltzeko, eta gonbidatzen zaituztegu dana parte hartzera, baina hori daula bat aipatzearren, baina sartzen bazeate webgunean erraz ikusiko duzue. Programa banatu dugu publikoaren arabera, familian, bakarka, lagunen artean, segunetan nola jun nahi dezun, ze publiko zeran, topatuko dituzu ekintza batzuk edo beste batzuk, eta uste 50 baino gehioren artean baten bat topatuko dezuela. Esan dugu, jada ekimena urtez urte handitzen doala, urten ere, esan duzu, geografikoki ere zabaldu da. Nolako bilakaera izan du azkenengo urteetan ekimenak? Guretzat ere erronka polita, hau kudeatzen dugu ikerketa zentroetatik, eta, mila esker hemendikan bolondrez guztiei, eta urteetan, gogora ekartzen dut, hasi zanean hau 2017an nanogunen jaio zala, 2018an jagitu ginen batzuk, 2019an gehiago, goraka, 9 ikerketa zentro, 14, eta gaur egun 24 eragile baino gehiago gaude, eta 6 erakunde baino gehiago babesa ematen digute, goraka zentzu askoetan, zenbat eta jende gehiago, orduan eta publiko gehiagora, jende gehiagora iristen gera, baina oso garrantzitsua dena guretzat ere da sare bat sortu degula, eta esfortzua jartzen dugu egun hauetan, otsailaren 8tik 17ra, hor programazio horretan, baina horren atzean sortu dan
sortudan sare hori mantendu egiten dugu, horri zer esan nahi du, elkar ezagutzen dugula, ikerketa zentroetan egiten dugun lana ere aldatzen ari dala, bai gure berdintasun planetan, gure zientzia ulertzeko moduan, orduan guretzako zentzu askoetan oso aberasgarria, ez? Ez bakarrekan zenbakietan, 5.000 lagune baino gehiago hartu zuten parte joan den urtean, aurten espero dugu hori oraindik gehiago izatea, egun horietan, baina esan dizuedana, geroz eta sare potenteago egiten ari gera, eta elkar ezagutzen dugu gure burua, ez? Zeintzu gauden honen atzean. Eta nolakoa da emakumeen egoera zientzi, izan ere kristalezko zabaia hitz horiek askotan entzuten ditugu, eta zientzian ez da salbuespena, ez da? Ez da salbuespena. Nik esango nuke, zientzian pixka bat gizartea berak ikusten ari dana, ez zabaltzen dela zientziara. Azken finean kristaleko sabaia hor dago, orduan zuk hartzen duzu orokorrean emakumeen perfila, zientzialari baten perfila, eta hasieran hori asko aldatzen da gaina, segun ze zientzia arloan ari zeran, zientzia biosanitarioak edo zaintzarekin lotuta dauden zientzietan beti daude emakume gehiago hasieratik eta bukaeraraino nolabait goiko postuetan, ez, karguetan, baina segun eta zein esparrutan, fisika batean adibidez guztiz desagertzen dira gora egin ala, eta hasieratik ja arazo badugu bokazioetan, horregatik gure helburuetako bat bai da estereotipo horiek apurtzea, ze igual ez dirudia hain evidentea, ez, baina oraindikan fisika hitza, ingenieri hitza, matematika bera, hitz horiek emakume askoi gazteei buruz ari naiz atzera egiten diete, eta teknikoak diran karrera horiek oso arrotzak egiten zaizkie emakume gazteei, ez? Eta zentzu horretan lan handia egin behar da, hori estereotipoak apurtzen, ez? Eta eredu berriak eukitzen non zeure burua irudikatu dezakezun, zergaitik ez, ingeniera bat izaten, edo elektronikara dedikatzen zeure burua, edo nahi dezunera, azken finean. Esan dugu Idoia, otsailaren 8-tik 17 bitartean jardunaldiak egongo dira. Izen emateko epea zabalik dago oraindik? Bai, epea zabalik dago, hemendik gure gonbitea, mesedez, sartu zaitezte emakumeak zientzian gure webgunean, horre uste txikian azalduko zaizuela, edo tekleatu Googleen, emakumeak zientzian, eta bertan ikusiko dezue oraindik izena ematea badagoela, eta baita, esker mila, hemendikan aldez aurretik, parte hartuko duten guztiei, irakasle guztiei kuku beresi bat, aurten ere ikastetxe asko gurera etorriko dira, gure ikerketa zentroetara, baina mugatua da, zenbat ikastetxei erantzuna eman diezaiek egun, ondorioz, aurten 30 emakume bildu ditugu ikastoletara joteko prest, eskoletara joteko prest, eta horrere badago oraindikan lekua, eta bota begirada bat guneari eta topatu zuena. Gertutik jarraituko ditugu Idoia, jarduera guzti horiek. Mila esker gurekin egoteagatik gaurkoan. Mila esker zuei tarte bat eskintzeagatik guri benetan, beharrezkoa da eta. Tartetxo bat eta berehala, gatoz bueltan. Bueltan gara gaueko albistegian eta Zaldibarri buruz hitz egin behar dugu. Izan ere, Zaldibar Argitu plataformak ekitaldi bat antolatu du otsailaren 5ean Eitzagan. Otsailaren 6an 3 urtebeteko baitira Zaldibarko zabortegia amildu zenetik. Urteurrenaren bezperan ekitaldi antolatu du Zaldibar Argitu plataformak eta Eitzagan elkartuko dira eguerdiko 12:00.
Gai zaldatuta Roberto Uriarte Elkarrekin Podemoseko diputatua elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika telebistan. Soilik baietz da baietz legea izan du hizpide eta nabarmendu du garrantzitsuena dela bere oinarria ez aldatzea. Era berean gehitu du aurrerakuntza feministak dituzten legeak ez direla inoiz arazorik gabe onartzen. Aita Mari Itsasontziaren aurkako kausa artxibatu egingo dela dio bestetik, ez dagoelako bere aurkako neurririk hartzeko mamirik entzun. Honetaz, esan nahi duguna da lasai hartzeko gauzak, eurak oso lasai daude Inigo Mijangos eta Aita Mariko jendea, badakite hor badauela zabalik zerbait, prozedura bat, bere momentuan Italiako gobernuak eta badakigu nola funtzionatzen duen Italiako gobernuak arlo honetan, nolabait salaketa batzuk egin zituelako eta zabaldu egin zen prozedura bat eta prozedura horrek aurrera jarraitzen du. Baina guk ziurtasun osoa daukagu ez bakarrik guk, baizik Aita Marikoek argi eta garbi daukat seguritate neurri guztiak dituztela eta askotan eskatu zaizkie eta askotan frogatu dituzte eta noski espedientea honek jarraitzen du, baina guretzat argi dago artxibatu egin behar dela eta artxibatu egingo dela zen ez dago mamirik neurriak hartzeko Aita Mariren kontra. Pablo González kazetariaren espetxealdiaz galdetutan nabarmendu du ahal izan duen guztia egin dutela, Pablo defendatzeko eta lanean jarraituko dutela bere askatasuna lortu arte. Bestalde, Mozal legearen erreforma izan du hizpide eta nabarmendu du beren taldea saiatuko dela ahalik eta legerik aurrerakoiena egiten eta pertsonen eskubideak ahalik eta gehien babesten. Bueno, nik uste dut erreforma laboralak, lan erreformak izugarrizko emaitzak eman dituela. Legeak ez dira epaitzen edo ez da legei buruzko iritzia eman behar prejuiziotatik, baizik ematen dituzten emaitzetatik eta emaitzak oso onak izan dira. Pentsa dezagun nolako egoeran egongo ginateken hori egin ez bazen. Mozal legean guk uste dugu arronetan gure postura beti izan da oso argia. Guk ez daukagu inongo asmorik onartzeko inongo manifestazio eskubideen murrizketarik. Eta hau murrizketa oso gogorra izan zen bere momentuan, aukera ematen du gehiagikiri asko egiteko, frogaren pisua kasu askotan jartzen du manifestanten eskuetan, eta gero baditu beste problema asko, nolabait babes gehiei ematen die poliziei, eta beste batetik baditu beste problema asko, esate baterako goma bolak, esate baterako goma bolen erabilera. Bueno, ez dakit, urte askotan ikusi ditugu gauza oso gogorrak. Ez da erreza manifestazio bat edo momentu baten ordena mantentzea, baina hau ez da modua. Guk ez du ikusten inondik inora tresna hau erabiltziteken, uste dugu oso importantea dela beste tresna batzuk erabiltzea, oso kaltegarria da, eta hau bezala beste puntu asko. Guk uste dugu goitik bera aldatu behar dela, beste gauza asko aldatu izan ditugun bezala, eskubideen murrizketak aurreko gobernuak edo Alderdi Popularrak jarri zituenak, hori argi eta garbi buelta eman behar diogu lege honi. Ulertzen dugu baita askotan badaude ministerio batzuk bereziki munduko gobernu guztietan, bai barne ministerioak eta bai defentsa ministerioak beti badituzte hor indarraren erabileraren monopolioa dutenez, joera izaten dute arlo horretan eskubide hauen aurrean egoeran, plantamentu nahiko konservadoreak egitekoa. Gu saiatuko gara ahalik eta legerik aurrerakoiena egiten eta eskubideak gehien babesten, eta nik uste dut onartuta dagoela parlamentuan bakarrik 10% izan da, bakarrik diputatuen 10% izan da nahiko presio egiten dugula eta legeak asko bideratu ditugula onerako eta eskubideen errespetu gehiago gondadin.
Kultura arlora salto, Patrizia López Arnaiz gasteiztarrak bigarren feroz saria jaso du. Emakumezko bigarren aktore onenaren feroz saria jaso du. Zaragozan intimitate telesailean egindako lanagatik. Bertan, Itziar Ituño eta Emma Suarezekin lan egin du. Patrizia López Arnaizek bere bigarren feroz saria irabazi du. 2021 hainbat izendapen jaso zituen Ane filmagatik. Bere lehenengo feroz saria eskuratu zuen, Forke sarietan ere jaso zuen izendapena, eta garrantzitsuena, emakumezko aktore onenaren saria irabazi zuen Goya sarietan. Oraingoan, Intimidad telesailean egindako lanagatik jaso du izendapen hau. Telesail horrek sexu harremanen bideo baten zabalpena du abiapuntu, eta 3 emakume dira istorioaren protagonistak, López Arnaiz, Itziar Ituño eta Emma Suárez. Tuve relaciones sexuales consentidas con otro adulto. Sé que la publicación de ese vídeo ha hecho un daño grave a mi imagen pública. Ayúdame. A mi hermana le pasó lo mismo que a usted. ¿Lo denunció? Se suicidó. Feroz sariak estatuko zinema prentzak ematen dituen sariak dira. Aktore gasteiztarrak adierazi duenez, ez zuen espero lan horrengatik saririk jasotzea. Izan ere, azpimarratu du, asko sufritu zuela pertsonaiaren istorioa unkitu duelako. Hala ere, esperientzia zoragarria izan dela baieztatzen du. Bueno, me hace mucha ilusión porque es un personaje que no me esperaba que por un personaje pudiera haber por este personaje, me encanta que os haya llamado la atención. Es un personaje que me ha hecho sufrir, pero para mí ha sido maravilloso el rodaje. Ha sido una experiencia genial. Y no solo por el material y porque al final, aunque suframos con nuestros personajes, cuando realmente te conmueven, te lo flipas y vuelas y lo gozas, sino porque he tenido la suerte de tener un equipo maravilloso. Bestalde, Asbestas eta 5 lobitos filmek sari nagusiak jaso zituzten. La Ruta eta No me gusta conducir telesailekin batera. Anonim Popular bertso idatziak, musika eta ikusentzunezkoak biltzen dituen proiektua da. Igor Elortzak jartzen ditu hitzak eta Rafa Ruedak musika. Ikuskizuna Oier Zunigarekin diseinatu dute. Hainbat emanaldi dituzte lotuta, estreinua Azpeitian egin ondoren ikusi. Jaio orduko gu bat nintzen ni jadanik. Ezten herri bateko aurra izanik. Zauri bat jaso nuen zarragoengandik. Zilborrean orbaina hor daukat oraindik. Anonim Popular garaiari eta giroari jarritako ikusentzunezko bertso berriak dira. Nitik, baina ez nitaz idatzitako bertzoak direla, badagoela hain justu horre tensio hori ez da norbanakoaren eta talentasunaren artean. Anonim Popular norbait delako, baina beste jende asko izan daitekelako, Igor delako, baina inor delako eta hori nahi dugulako partekatu. Bederatzi pieza dira, hori, nahiko giro ezberdinetakoak. Gure asmoa da nolabiteko bidai bat proposatzea publikoari, non ez den bakarrik bederatzi kantuen segida bat emanen, baizik eta tartean pieza bakoitzak eta bertsoaldi bakoitzak edo bertso sorta bakoitzak eskatzen duen giroa edo nahia edo ideia transmititzen saiatu. Zail zen irudikatzen gure buruan. Eta kiroletan abiatu da emakume Master Cup txapelketa. Murgian izan du hasiera emakume Master Cup txapelketaren 7. edizioa. 75 pilotarik hartuko dute parte txapelketan eta finalerdiak Laudion jokatuko dira martxoaren 12an.
Altzania Mendi Kluba Araian jaio zen elkartea da eta zenbait helburu ditu, hala nola mendizaletasuna eta ingurumena gizarteari hurbiltzea antolatzen dituzten ekimen guztien artean azpimarratzekoa da Araiako Mendi Festivala. Hori buruz eta Arabako mendizalitasunari buruz hitz egin dugu López de Ipinarekin ikusi. 2014an jaio zen Altzania Mendi Kluba eta bi ekimen ospetsuengatik ezaguna da. Mendi Festivala eta Mitzarro lasterketa. Araian, Azparrenan kokatzen den udalerrian aurkitu dezakegu kluba eta bere eskaintza. Zonaldeak badu sarma propioa mendiz inguratuta dago, besteak beste aratz ikusi dezakegu oso hurbil. Hemengo inguruan, aratz inguruan eta Altzaniako mendietan asteburua hurbiltzen da jende pila bat. Eta hortik sortu dira, hortik atera dira, hor daukagu Juanito Jarzabal, daukagu hor Pou Anaiak, daukagu Baioz, eta pilo bat jende baita, ezaguna eta ezaguna ez dena baita. Datorren urtean egingo dugu ja 10. urte horrena. Eta zera baten sortu genuen kluba, batez ere eta hemen ez da inoiz egon benetako klub bat eta orduan gauza da, hemengo zonaldea ikusita zenolako baliabide, mendiko baliabideak eta naturalak dituen, zerbait sortzea da. Eta honekin batera baita, dinamizatzea pizka bat ere, herriko bizitza baita. Beti izan dugu hori helburu baita. Lehenengo jardunaldiak, festivalean, eta baita ere egiten dugu maiatza ekainen aldean hor Mitzarro bira. Hori izango da gure proga edo gure ekimen estrella, vamos. Da mendiko lasterketa baita ere antolatzen dugu horrekin batera martxa. Aipatu dugunez, Mendi Festivala oso ezaguna den ekimena da, izan ere 11. edizioa antolatu dute aurten. Hasiera batean, 2012an, ez zuen Altzania klubak antolatu. Eta lehenengo bi edizioak udalerriko bi lagunek antolatu zituzten, Ángel Gordo Barbado eta Álvaro González de Alaiza. González de Alaiza zendu zen eta 2021etik aurrera festivalean omenaldia egiten diote. Gu beti nahi saiatu gara, modalitate desberdinak. Bai goinmendiak, jakina, gero eskia, baita mendi lasterketak, bizikletak eta mendiak eta abenturarekin zerikusia duten aktibitateekin. Hori Alberto Iñarrategi, Aletzikon, Oiane Kortazar, Maiora etorri da, Juan de Nazar etorri zen, Juanito Jarzabal, horreko txokoa. Ateratzeko baita, hemengo jendeak egiten ditute edo egin ditzaketen gauzak baita. Azken zian mendiko munduan. Hortik aurrera urtero beti ateratzen da zerbait. Ez bakarrik ezaguna dira, ez bakarrik ospetxo dira, baizik eta azkenean nolako festival baten ere jendea bilatzen duena da atzaldea ondo pasatzea. Patagoniara bertaratu direnentzako laguntza ekonomikoa eskatu dute Bilbaoren eta Agirreren senide eta lagunek. Hilaren 19an Patagoniako Fitzroy mendian izandako elur jausi batek Iker Bilbao eta Amaia Agirre harrapatu zituen, biak bizia galdu zuten eta ezin izan zituzten gorpuak erreskatatu. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Azgarten kale gorrian abestiarekin agurtuko zaituzte, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Bihar arte.